barru gagonak izango dira. Familiarekin elkartuko gara. Jesus jaio dela ospatuko dugu. Eta porrak izango ditugu! Zer eskatuko diozu olentzerori? Eta erremagoei? Ni aurten oso ona izan naiz. Hala ere, ez dut gauza handirik eskatuko. Nik zoriontsua izan nahi dut. Nik lagunekin egon nahi dut. Nik familiarekin egon nahi dut. Espero dugu zuek ere primeran pasatzea. Eta gurekin asko jolastea. Musu handi bat. Eta gabon zoriontsuak.